Eguerdion, txorien eta ongi etorriak, aste berri bat daukagu aurretik, eta, astelero bezala. Gozo. Bueno, baina gozo, legunean gozo, bukatu gaur gozo jarraitu, eta ekipokoak erratzen egon dieta, izen bat azukre jarri duzu hor. Hau da, ikusten dana, ze hortik kamuflatuta gehiago badao. Desente. Desente. Bai, hau egia esan, pixkat, ez da, astero ez, hau hilean behin pusketa txiki batekin nahikoa izango dugu. Eta ingo dugu hiru esne tarta, holan deitu aldiogu. Azkenian hiru esne ezberdin erabiliko ditugu, tarta hau moskortzeko, eta betegarri moduan, izan dugu, merengea, esne gaina jarriko dugu, marrubi batzuk, fruta pixkat zartziarren, eta hau lehen errezeta. Gero bigarren bat motzaua izango du Patrien esku, eta hori izango da? Boiurrak. Baizera! Trufak. Boiurrak noren trufak asixak izaten dira, baina gozoei trufak esaten jaki. Txokolatezko hola dira. Txokolate bolatxoak, horrek trufak dira, ez da horre itzultze, ez dako? Ez, trufak eta nire kasuan gainera ez dira baltzak izango, txurixak izango dira. Ingo ditut txokolate txuria eta kokoarekin. Lehengunean sobratu zaizun txokolatearekin? Aprobetxatzen. Ondo. Bueno, lana badaukagu, ni benetan, naiz eta ez ikusien beste osagai lan ezberdina badauzko hemen, eta az gaitezen prestatzen gure hiru esne tarta. Arrautza gorringoak eta zuringoa banatu, eta zuringoak arratu bingo ditugu azukrearen erdiarekin. Bestalde, beste azukrearen erdia jarri, gorringoak arrotu, gero esnea gehituko diogu, eta behin arrotu denean, irina eta altzagarria gehituko dizkiogu, ondo nahasi eta gero merengea gehituko diogu. Dena ondo nahasi, labeko erretili batean sartu, 175 gradu, 45 minutu. Esne kondentsatua, esne lurrundua eta esne gaina, gopor batean nahasi eta gorde. Merengea egiteko, 126 gradu hartuko dituen almibar bat egingo dugu, eta bestaletik zuringo batzuk beste azukre pixka batekin arrotuko ditugu. Behin almibarra egin daukagunean, zuringoari botatzen joango gara poliki-poliki eta merenge italiar bat egingo dugu. Marrubia laukitxotan moztu eta gorde. Bizkotxo egiteko 3 disko atarako ditugu, oinarria esne nahasketarekin ondo moskortuko du, gero esne gain geruza bat, marrubi batzuk, bizkotxoa berriro, ondo moskortu esne nahasketarekin, merenge geruza bat, marrubi gehiago, beste bizkotxo bat, hau ere ondo moskortu, eta gainean esne gaina jarri ondoren, apaindu eta zerbitzatu. Esan dakoa, bizkotxo bat egiten hasiko gara, eta horretako, ingo duguna da, ize gehiago sartzeko bizkotxo honi, lehenko banatuko ditugu. Zuringoak eta gorringoak. Zuringoak arrotuko ditugu ezer gabe, eta gero gorringoei azukrearekin, azukrearekin arrotzen hasiko gara, eta horri esnea botako diogu, gero irina eta altzagarria baetuta, eta bukatzeko zuringo hauek gehituko izkio, eta hau labera. Hemen ja dagoeneko aitor bitu, erakutzi dizu, daukat gurina eta irina eman diot, gure erretilu honi, orduen hemen ez da itxatzen ezer. Hau da, silikona baino esango dugu teknika zaharragoa, eta nik esango nuke batzutan hobeagoa. Silikonak batzuk izorratu iten dira, eta ez dute batzutan itxatziten da, Ni badaukat bai ja urteratzu badauzkala, eta ari gurina eman behar izaten diot. Bai, hola xegoto. Bakitzen nun dauen jatorrixa postronena? Hiru esne tarta? Nun? Naiz da, Mexikon izan, holan oso ospetsua. Bez? Nikaraguan asmatu zan. Eta, asmatu baino, basauen horako enpresa tipiko bat dana, esne kondentsatua saltzen dauela Europan. Eta, Amerikara joan zanean, bere potietan errezeta hori itxatze zauen. Hau. Hiru esneen tarta, eta hortik datorrela esaten da. Alata be, esaten daue oso erligiosuak dienez, eurek itzen dauela da, esnea, 3 aldez, hirukoiztu, jangoikoa, bere semea eta espiritu santuagatik, eta gainera gero lehenengo jaunartzea ematen zaio, gero itzen dela da moskortu edo busti. Eta horregatik dela tarta oso erligiosoa. Teorietako bat, hori da, baina ez da egit. Imaginazio asko dukizia da, edo. Bai, egia esan. Asmatuko zenuke zesne ditu zein bitu hemen edo irurak. Egia da, gero gorputzarekin nabaritzen da zein da zein. Begi biztan be. Bai, esne gaina, esne gozokia edo kondentsatua,
eta lurrundua. Oso ondo, 10 pustarri, Biteli. 10 pustarri. Bai, oie, eta gero, bueno, ezberdintasunak esango dituzuko, ez kontatu bitu zeitu ditu. Bai, bueno, ezberdintasunak. Esne gozokia. Gozokia eta lurrundua berdina direlako, azkenean, ez? Kontua da... Hori esan baina, bueno, ontxe. Beitu, hone bisak, esne gozokia eta, hau da, esne gozokia kondentsatua, eta hau da, esne lurrundua. Eta biei, iten jakiena da, lurrundu, hau da, ura kendu, eta bertan geratzen da, esnian oinarri xan. Desberdintasuna bakarra, esne gozokixai, azukre pila bat gehitzen jakola, horregatik ero gorputz hartzen dau, karamelatua bezala, eta zaporia bai dulce-dulzea dauka, eta esne lurrundua ezako bape botaten. Ez gatza, ez ezebez. Horregatik esaten da, abiez esne lurrundua dauzka 104, 106 gantza, eta esne gainan ordez erabiltzen da, adibidez, plater gazizak eitxeko, saltzak, barazki kremai botateko, eta holan. Eta botaten da, gorputza emototzarako geixau, baina ez dauka esne gainak bezain koipe, oza, hainbeste koipe, esne gainak, 18, 35, hola, bitartien dauka. Gauzatxo bat, ez dut baino lehen. Egin behar da zuen prozedura hau, beti intzazue hobeto da aurrena. Zuringoak eta gero gorringoak. Ze, kasu hontan, zuringoak ondo harratzeko, alaskak eta garbi egon behar dut ere, osko, hemen azurrik, azalik, parkatu, arrautza azalik ezaigu erori behar, goporra ere garbi izatea beharrezkoa, gorringoak garrotzeko, ez. Gorringoak garrotzeko, ikusten duzu, ez ditut alaska garbitu, zuringo pixka bat zeukaten, eta hori ningo dugu, hemen, azukrearekin, berdina, arrotzen jungo gara, eta zuritzen jungo gara. Zuritzu esaten da, zekusiko duzu, hori olaraina egotetik, zurizka kolore hartuko digutela, eta gero honi, 70 gramo esne, kasu honetan normala, behi esnea, hori gehituko diogu, eta gero ingo dituguna hemen daukat altzagarria, eta irina. Hauek naziko ditugu, gero baetu, baetu ingo izketo beto, eta hau, bueno, labeko erretiluan, horrekin nazi ondoren, labela, eta bizkotxoa martxa. Oso ondo. Eta gero daukau, hirugarren esnea izango zela, esne gaina, hau da, esne gainak daukan koipia, baina emultsionatua, eta erabiltzen da, bueno, gozo gintzarako, saltzak eitxeko, arrotzeko, barikuan ingauen musa eiteko, merengea haunditzeko, hau da, merengea gero esne gainakin nahazitxa, eta... Bueno, eta klasikoa, marrubiekin batera, esne gaina arrotua, marrubiekin batera, hori ere, supermerkatuetan nola da. Hartu, eta frutak eta barazke dauzaten tokian, marrubien ondoan, espreia esne gainana. Eta esate duzu, ez zibiltzeko gero, hortik bilatzen unete dao, ez, dena batean jarriko dizuegu. Badakixe jendiak erosen dauela dana batera. Beraz, hor jarte itxuze? Bai, hor da. Eta, zeulan beste gauzarik, zu urdaia espikoa erosen zuen ogixa onduan ez dau, edo olakoetan, baina, egia da, honekin pasatzen dara. Horrekin, nik uste dela kasu bakar, ez dakit beste, ez zaitolan burura etortzen hori. Nik bakit bat, izostuak eta saltza ituzten lekuan, supermerkatu haundixetan bakarrik, baina olako haundixetan, barkiluak. Barkiluak izozkian onduan. Hori egia da, baita. Hori aukitzen da, holan gaietiak eta konuak eta hori egoten da, baina holan gehi hau, nien zeitotutzen oin, baina hori oso garbi ikusten da, ze kombinazio behar duen jendean marrubiak osasuntxu jateko. Esne gainarekin ondo arrotuta. Bueno, adazkauek garbitu ite ditut, zekero beharko ditut. Kogoratu hemen daukadala, gorringoak azukerarekin arrotuta, gero esnea bota diogu, eta oin, irina baetuko diogu, hemen altzagarrekin, irina, eta altzagarria. Koiarak da txiki bat gutxi gora bera. Hau, ona, eta nazeuko dugu, poliki-poliki, katu mingainarek. Hontxe, marrubiak aipatu dituzula, marrubiak sartzen die, zerrenda baten, nun deitzen jaken, elikagai zikinak. Elikagai zikina dira, ez zikina dielako, baizik eta, jan baino lehen hau, garbitxuin biderako ondo. Horrein tartean, geresixa dauz, zia zerbak dauz, matzak dauz, sagarrak, makatzak, eta horako osagaiak ondo garbitxu bidienak jan baino lehen.
Dena orokorrian, Dena orokorrian, baina, pestizidan dako daolan gordinik jate ditugulako asko, eskuiatxo bat, igual garbitzozu, baina gero kosina bitxen dozu, orduan, ez da hainbeste, ez dozu, hain zuzenki jarten edo. Eta honek bai jate dituzula gordin, eta gainera, holan batzuk poltzatik, eta holan janitzen dago, ez? Gure txian dana uretatik pasai behar da. Hori da. Orduan, uretatik pasabi da, baina ontxe, nutrizionista bat agertu da, da berek eman dau, bere aholkua izango zala gopor bat, holan, urez bete, txorrota bat ospina, eta hor utzi 10 minutuan edo, azka daitzezen, xomorrotxo guztixat. Garbitza, ni naizea esalea, eta letxugai eta berez jatetxetan derrigortuta gaude, lixiba ero ospina botatzen. Lixiba berezia dana elikagaientzako, Bai, eta botatzen den, eraten dugun urai kloroa eta kloroa animaliakin liget ditu. Hor neurri haundian pozointzu da kloroa. Gurotezen ez dara lixiba lurra garbitzeko eta. Lixiba, ez dakit, ziur eguneko esaten, baina botatzen den txorrota txikiak horrek hainbeste uretaz neurri bat dago. Nik bakit esaten, hori ez dala lurra eta garbitzeko eta arropa garbitzeko ez da berdina, eta hori ezin dala jan. Bestia, bestia aproposa da elikagaientzako. Bale, eguneko no esaten, bale, hor dudan baina... Nik eguneko ez dut. Bale, holan bada, holan da. Amen. Hola xe da. Gero gomendatzen da, gopor horretatik, ospinetan egondan gopor horretatik, uretatik beti berriz pasatzea, ondo lehortzea olako traputxo batekin edo papertxo batekin, eta gero beirasko ontzi baten gordetzea. Egia da... Papel batxe azpien zerbait papela jartzea zurgatzeko, urakin, eta azkenean eroste ditugu, nik ez dakizuek, baina nik marrubixak ez ditut erosten 1 gramo. Eroste ditut 500 gramo, honek, egun batzuk irauteko, soskaino. Bai, haundixak. Baina egia da, ez baitzuzu ondo garbitzen eta ondo zaintzen, segitxuan, gainera bat azten da usteltzen, da aldamenekuak, nik gomendio bat bakarrik. Garbitzeko garaian, ez garbitu horrela. Zurtoina kendu gabe. Segatik ura zurgatzen du honek. Uste madu 10 minutuan berdin zaitu uretan bakarrik ero lixibarekin, ero ospinarekin, hartu zurtoina gero moztu, zone zurgatu iten du. Orduan, hori da, truko errez bat eta tontakeria. Garbitu beti bere hortan eta gero jakentzen diogu atzeko zurtoin hori. Ze bestela, zatizut, hor batzuk gaina zulotxoak izaten dituzte, eta hortik barrura sartzen zaigu likidoa, eta ez zaigu interesatzen. Eta imagina, zuri, zapusten batzu olako marrubi bat, frutarendan erosio osuna, pene mototzu. Baina, Japonian erosten bodozu, totxiaika barietateko, $19 balixo dauen marrubi ale bat. Hori eroste bozu eta hori estropatzen bagatzu, grasix asko ez dut zein. Hau da, hemen €100 eta €10 izango genituen marrubita. Imagina, 10 badauz, kalkulo onak enditzuzu. Antza bada, eske, 19 pavo, barkatu golan berbaitxe, baina 19 euro... Indioiar, alegia, bai? 19 indioiar, horako batek. Marrubi batek. Hori bai, esaten dute, zaporia omen dala ikusgarria, beharko izan. Izango da, Prezio hortan... Bai, ni bakitu aurreko udan Japonian egon nintzela, eta bertako mertxike bai, kristoneko... Han frutak orokorrean oso garesti. Oso garesti xadi eta ospia daukie. Eta, nik kuriosidades, gainera ikusten ditu nahin politxak, ligirainak, perfektuak, haundixakolan, potoluak, esan nahi, €8 ordainduko ditut, bertxika batengatik, mine izuzta, baina, probatzia guro, ze mundu osoak esaten dago, proba dauen, frutarik goxuena dala. Eta probau nauen, eta ona zauen, baina mertxikan zaporia dauka. Da, hemen Euskal Herrixan mertxika on bat erostia bezala, eta jatia bezala. Eta orduan, marrubixak nik pentsatzen dut, bardina izango dala. Osa, zaporia ona izango dala, baina ez dakit. Ez da marrubiak ez negainakin eta zukrekin, ez da zapore bat atentzioa ditukotzuna. Izango da bardina. Desberdina bada, nik txorien erauztot ekarri nahuela, pare bat urte edo, ze frutarenan justo saldu inzabien, honek batzuk badauz barietate txuriak. Ekarri zen dituen, bai. Eta zaporea anana eta marrubian arteko nazketa zan, ez, Patre? Baina ez daketet nik arrapa usot zagun olako... Bai, bazeukaten puntua, baina zuk ere arek ez zuten balio.
baina bazien garestia. Bai, kostau jaten, Oso garestia zien. Bai, erosin itxun lau edo, eta lau eurotan edo, igual bakotza euro baten kostauko jaten. Bueno, lagunok, errezeta nola doan? Laberatu dut bizkotxoa guzi duzu, gero ja dana nasketan eukeria, merengea sartu diot, ondo nazi, eta laberatu dugu 175 gradutara 45 minutu gutxi gora bera. Hemen, almibar bat egin behar dugu. Zein behar dugu nahi, merenge italiarra. Horretarako, 170 azukre hemen almibar egiteko, eta beste 170 arrautza zuringoekin arrotzeko. Hau da, 340 gramo azukre. Hola, txaka, merenge italiarrean. Hala. Honek hartu behar ditu 125 gradu. Blokeauta dakatu. Barriro, Nengo hastian, hola, hostia, hola mukatu genuen, da horrela gaude. Bale, honi, egur emango diogu, eta denbora behar du, Hemen behar dugu globo.ko almibar bat. Oin arte izan ditugu, ari fineko, hemen puskatzen zienak. Oin izango da, hemen sartzen badugu horrelako bitxadera bat, putza egin, eta globoak ateratzen direla bestaldetik. Lodia. Eta bien bitartean, esan dugu, hemen, 3 arrautza zuringo dauzkat, 80 gramo gutxi gora bera, azukre pixkatekin eta gatz pixkatekin hasiko naiz arrotzen, eta gero gainerako azukrea botako diot, eta honi gero bota behar dugu, hau, poliki, ze bestela egiten dena da moztu, Orduan, hemen daukat porra hondi bat. Bai, txak, ikusten nuen nik honek ateatzen nahizuela. Zako, reflejuak dauzkan zigorik. 30 urte eta bain nikon lan, gazte gaude. 30, ja? Bai. Da hondikon lan nien? Bueno, gustatu iten zait. Gaina horre, jendia horre... Ondo mantentzen zara, Baita ere, bai. Probatu zu kriogenizazioa. Ez, ondo doa. Hori esan Walt Disney deke egin. Hor dago, bai egia da. Hori egia, hori esaten da, ez da histori bat. Bakitu mutiak esan zuztala, bat izostia, sartxua zarenian edo. Ez dakit, merkia dala. Bueno, nik egia esan, gure etxeko izosgailuen ezak abitzen, baina arkoi bat erosteo nien sartuko zaitut, Eta zuk esan zuk abixatu, Alarma bat jarri eta... Bai, eta asmatzen dutenean, segun zerta serioz izan duzun, asmatzen dutenean zerbait horretako, akako zaitugu, eta venga, dale. Manda bero batzuk, holako hemen gure, bitxu, Aitorre gaur prestatu duen moduko infusio bat hartu, eta dala. Eta altzau. Bale, bani hemen hau arrotzen, da esan dakoa. Hemen euskan, 40 gramo ur eta 170 azukre. Honek geratu behar du, lodia, 6 minutu gutxienez, agian 10 beharko ditugu, burbuiak ere aldatuko dira. Lapiko bajua nahi nuen hemen, kamarak ikusteko, baina, bueno, goikoak ikusten duzu hemen, ez? Bai, holan, ikusten. Bale, bani hemen, salata ataltzen jarraitzen dut. Bale, eta nik urai buruz berba ditzen, esan dugu ura ezinbestekoa dela marrubixak garbitzeko, zigorrek bebai merengia urakin egingo dau, edo almibarra ura nahita eskoa da, eta nik oindala 2 urte alokatu nahuen denborada baten, olako sukalde bat, industriala bidixuak eta Instagrameko bidixuak eta grabatzeko. Ostra, honek hartu jo, ondo gehi graduak? Ja! 10 minutu etzan egon bier baina. 120. Enfokatu zu, geizten ari da, 114, 113, baina bitu hor hartu. Ze kristo. Bai, bitu igotzen ari da, 112, 113, 115, 116, 117, 118. Fenomenoa. Hau da, Patrik olako induzio nahi du eroste etxeako. Lusku. Maite minuta zaude honek, baiet? Niri induzio pia gustatzen gat. Nire etxekoa esain beste. Baina hau, oso ondo doia. Eta zizan minotzun, ura, ezinbestekoa dela nik alokatuko nahuela olako sukalde bat, Instagrameko biditxua grabatzeko zen nire sukaldia obratan nauen, ez nauen etxien, da bihar nauen sukalde bat. Eta alokatu nauen hori, baina dekoratu bat zan. Zan argazkiladi bat zuen, gastronomia dekoratua. Eta orduan, horrek ez daukan urik. Zan oso politxa, eta zuk hor kozina useiken, olako vitrozeramika portatil batekin. Vale. Baina gero frego bat eiteko eta, hola, nitxur, adazkarik ez dauka. Hor konturatu nintzen, karrito batekin joaten nintzen, sukalderaino, zauela, hortik 2 minututara, eta hor konturatu nintzen, ura, zenba gauzetarako bia dugun, zazkenean. Nahi nauen pasta bat egosi. Ale, merenge bat egin, agur. Fruta bat garbitxu, agur, edoze gauza,
saltza bat olan zabilela, oso lodi geratzen, ura. Tomate batzuk aldarreztatu ditut, behar dut ura ostutzeko. Ura. Ura, danetarako. Gero nola ez, garbitzeko, infusioak iteko, salda iteko, saltza guztiak, ura daramate. Lurrunetan itxeko Maria bainuan, Bai. Labeak ere, gaur egun badaude. Hau, vapora lurrunetan kozinatzen dutena. Bai, eta erabilera honeiz guztiez gain, elikagaieko bai, ura bier dago. Azkenean frutak, barazkixak, arraiak nola ez, baina aragixak eta danak ekoiztiak ura bier dago. Berez, zapore pila bat, kolore pila bat, eta, elikagaietan oinarritutako industria baten, bitxia da, urak, dala edikaio bat, kolore barik eta zapore barik, garrantzi hain handixa izatea. Non da, zen munda, garagardoetan, esate dute oso garrantzitsua dela, urrona erabiltzea, eta hori asko saltzen dute, Eta gainera esaten da, fabrikan arabera, ur batetik bestera, Garagardoa zapore aldatu egiten dela? Pila bat, ari esaten dago, Irlandan badago garagardo beltza tipikoa dana, han ekoizten dana, zapore geixau da, zapore onagoa daukala. Hau ura, hola datala da, ura... ez dutzezu bota hondikan. Ez, behitu, epeldu inbardu pixkat, ze hor inda, oztu pixkat, eta oin, emango diot, irekin aldi bat. Baina, honatarako da, miramoneko ura dalako. Miramoneko ura, bai, hemen oso, hemen dator horre usturretik, gero ainarbera juten da, ainarbetik segiten duan aiako harritatik bere egiten du, igeldora juten da, eta igeldon zip hartzen da biadura, eta online etortzen da, eta hau da... Eta txorien eraino. Bai, oso ona. Baina, ikustezu, nola... Bai. Gehi egin zaibu. Baina, bueno, a ver, jungo gara poliki botatzen, eta hemen ondo nazten, eta ja segituan bota eta segituan nazten. Ikustezu, ja, makinak nola zahat aldatu duen, Bai, pila bat. Hemen, bi eskuak, enuen ekarri nahi beste handia, katxarro handia, arekin hobeto egiten da, baina, bueno, eiko guzatu egiteli. Ura badakitzu nun erabiltzen dan bebai. Nun? Errezeta baten nik enauena pentsatzen ura erabiltzen zanik. Zein? Arroz esnean. Bai, arroz esnean nik aipatu nuen, antzinako errezetetan esan nuen, nuenean hemen kokoa hori tropikala ero, horre erabiltzen zala. Erabiltzen da? Beti zala, lehenko, eta ingen nuen guk hemen. Urakin? Ingen duen, lehenko uretan egozi gendun, eta gero, irakinaldi bat eman genion, eta gero, koko esnetan da sartu gendu. Antza, vigilia garaian, Elixak debekatzen zauen aragisa jatia, eta arrautzak eta esnekiak, bebai. Eta orduan, arroz esnia, itzen zan, holako, urakin, eta leku batzutan bebai, nahazten zabien, esnea purtxo bat, koko esniakin, edo esnia urakin, da holan murrizten zabien. Lehenengo bertsioa da, 1607koa, edo bertako liburu baten argitaratutakoa, Domingo Hernándezek idatzi zaben Oviedoko Unibertsitateko Libro del Arte de Cocina. Nik bakizu zer esnekian? Zer? Arroz esnea tipikoa Asturiaseko dela. Ja. Nik hori enekin da, antza, Asturiarrak omen dira, esaten dute, munduko honena, beraiek omen daukate, eskuriko bena arroz esnea egiteko, eta nire beti zara, arroz esnea, hori guria da, arroz esnea. Bestela dituko zan arroz con leche, ez? Osa, horrei euskalduna arroz esnea, ez? Bai, horrekin danakin, pizza be. Pizza. Laugasta pizza, guria. Guria. Baina, Asturiana, eta nienekien Asturiarra, eta beraiek, oso tipikoa da Asturiasen, nik egia da, juten nahi zagan, ikuste ditut arroz esnea, baina enekien, bertako zerbait dela. Nik arrozakin danez, pentsatzen gehiago, Mediterraneo aldekoa zala, Valentzia, Alicanten, eta holan, arroz pila bat badauenez bertan, ekoizten danez, pentsatzen bertako izango zela, baina, pitu, gauza berriak ikaste ditugu hemen egunero. Bake pixat, ja zema zata. Bai, egia da, zaratatxua zara, bai. Bale, oin, garrantzitsu, hau da pausorik zaiena, Hiru esne nasketa. Inberdana hartu... Zigorren, ze ordenian, eske garrantzitsua da. Bueno, baina, hau serio, hau garrantzitsua da. Lehenko esne kondentzatu komeni da.
Zei bestela gero besteak ez dira ondo nahazten. Orduan, esne kondentsatua. Eta sobratzen danakin hor? Esne gaina hori beti dago norbait pres garbitzeko. Hau. Koiaratxo batekin. Ondo nahaziko. Pila dagotzen sobranta. 200 gramo bakoitzetik. Jani, mina bemaia. Gero errezeta bestela ez da ondo aterako. Eta hori da behar dugun gozo puntua hemen. Eta hori. Hemen esne lurrundu, Ondo da gozo bat ateratzeko. Bai. Bale, hau izango da, beste edozein errezetetan bizkotxoa moskortzeko erabiliko duen almibarra. Batzuk hemen patxar txaintxa botatzen diote, kuk ez dio ez botako horrela utziko dugu. Eta hori jungo naizena, marrubiak, ikusi dut errezeta batzuetan bai ez, beste batzuetan ez dituztela jartzen. Nik ere zixakin ikusi ditut. Bai, nik marrubiak ingo ditu dena, danei nahi duan ez tokatzea, ez du jarriko, ze batzuk jartzen dituzte oso polita da, marrubi erdi bat eror, karratutxuak. Laukiak denei tokatu zaizkie, laukiak egiten jungo gara, eta gero, bizkotxoa labekoa ina dagoenean, ingo guna 3 moztu bat, 3 disko, eta etorriko gara ja, hau muntatzen ja, marrubia moztuta, bizkotxoa prest, betegarria hemen, esne gaina muntauta daukat, oskailuan daukat, horre, txantiliak eta azken aldian inditugu, orduan ez dut erakutsi, eta gero izango da, hori, geruzaka muntatzen jutea, gure 3 esne bizkotxu hau. Eta hemen didatorela izena ez? 3 esne, nahasi itxugulako. Hori da. Honekin nire uste dut nahikoa dela. Berez, berai hau Mexikon daite duten esaten dute sardeskarekin zulatu egin behar dela hobeto zurgatzeko. Baina egia da, izango gazan, hau, atala, azpikoa, honi bai inbar zaizkio zurgatzeko zuluak, baina honek danak zurgatzen du pila bat. Ez du behar ezer. Eta hemen, hori bai, esnea, 3-4 buelta eman dizkiot, ondo bustitzen, ia azpitik atera arte, utzi behar da bizkotxoa, zan dezagun, hau tartau desegin iten da, holan, arrazioak ateratzearen, oin, argamasa pixka botako diogu. Osa, umela da. Oso umela da. Oso umela eta gaina holan behar du, umela behar du. Orduan, oin, esne gain geruza. Hemen, geruzaka jarri aldu xerra, marrubi xerrak oso politak geratzen diena, baina ez da bat ere praktikoa, eta hemen marrubiak horrela danoi tokatuko zaizkigu, eta nire laukitxotan gomendatzen dut. Marrubia beharrean, hemen anana erabili, kiwia, nahi duzuen. Edozein frutatxo. Edozein, baina holan, pusketatan egin alduzuna, ez da, asustatzu, gozori bai sartu alditugu, fruta pixo. Laranjak, limoiak? Esate dut zut horrei buruz nahi da honin berba. Bale. Bueno, nik hemen zapaldengo du pixkat, eta oin, esan dakoa, berriro, ondo bustiko dut, zuzei, eta urrengo geruza merengearena ingo diot hemen. Baina eta limoia non sartu behar dizkiazu bat, zertako? Errezeta honetan ez, baina euskal hitzetan jatorri arabiarra daukienak. Ze egia da, arabiarrak penintxulan egon ziela, nik pentsatzen Euskal Herriko gure hizkuntzak ez zauskala arabiar maileguak edo, baina antza bai, A eta aletik azten dien... Albornoz, ez dakit euskaraz albornoz hitza badaukagun, baina albistea baukau, eta albiste hitza arabiarretik dator, algara, alkandora, alkatea, alkola. Alkola badakit. Bai, ni gatik esate dute hor albar dago. Bai. Azukre, azoka eta horakoak arabieratik datozela, baina gero A eta aletik azten dien beste hitz batzuk bai, euskagula, laranja, limoia, izara, maindiria, izarak, edo matraka. Beraz, badauzka asko. Ikerketa interesgarria, hortan holan ikasteko. Berez, nahi dagoenako nahi buruz ikertu eta... Bai, gazte badaukatea lana, ero, hor, politian zerbait. Ataskatu iten zait, ez da azukre gogortu danean. Putz. Bai, putz, eta holan ara behira, ez? Ontxe. Ontxe, bai. Marrubi gehiago, Zaolakotan, sardeska sartu? Sardeska, labana, aldenakin, konpondu, eta hemen beste geruza bat
Oin, bueno, berdina izango da. Eta ja, Patriren honek trufatxoak txokolatean dastatu nahi txugunez, izango da berdina. Jarriko dut hau gainean, ondo bustiko dut, eta bukaerako geruza dana esne gaina izango da. Esne gainez ondo igurtzi dana, txantilli kremarekin, eta apaindu, hemen 3 marrubi gorde ditut, gero apaintzeko, eta listo, gure 3 esne tarta erraldo jau, altura hartzen nahi da. Hemen beti garrantzitsua da, ondo zapaltzea pixkat, eta gero hau, egingo digu, honekin espatularekin, zurituko dugu, baina hau, ondo zapaldu behar da, gero, mostean, trinko egon dadin. Utzia zuen, hau ondo guztitzen, beste esne gain geruza bat jartzen, apaintzen. Bai, hau da. Gora azukrea. Herrian jarri dio politak geratzen dalako, baina gero mosteko garaian... Hala, hortxe geratzen zara. Bueno, tarta puska. Hau, a ber, nola geratzen diren 3 geruzak. Hemen sartuko jo. Holaxe. Akelarrea, azukra akelarrea, hau da. Etzanda. Bada, aguantatzen du, ez? Bueno. Ba, lagunok, hori pixatzen du, Jo, ez dau pixauko? Pixatzen du. Jarri hotzasun danakin? Hemen daukazue, gure 3 esne eta marrubi pastela. Beko hau nahi hau pixka gehiago guzti behar zen, Horrek onartzen duenekoan ikusten da, ez dala... Beraino ez dala iritsi. Ari da, bada pixarra goizkanak. Nei lagunduko diote zer hortzen. Ikusti oso, tak, onantza bultzain. Joe. Puntatxo bat hartuta, ja. Hortetako mina. Azteko azukreko purua hartu dugu, Eta hori, mozkortu dugula... Bueno, ez esne kondentzatu zeukan. Bale, arek ere azukera da hori izaten nuen, mozkortzeko erabili duenean ez dauka... Bauka bai. Bauka, bale, Sogo isua, baina, bueno... Nego, beto, txokolate txuriakin konpentsatuko dugu hau pixat, eta horrekin... Ontsi ikusiko zu, zerako trufa harinak prestokotzuken. Azukre gutxi zaukagunez hemen gaur, azukre gehiagorekin joango gara, eta nire trufak txokolate txuria eta kokoa eramango daue protagonista bezala. Gero, bueno, testura eramango daue, honek barkillo gaietak esne gainakin berez beti adoi esenak. Bakizu horrek ni sekula ez ezkala guztien, lehen txikitan da, goten ziren horrek txokolatean jendea da ni. Honen barkilloak? Baina hori betiak, Konera die. Bueno, errezeta horaxe joango da. Lehengo txokolatea zatitu ingo dugu eta gero esne gain beruakin urtu. Bitxartian barkillo gaietak birrindu, dana nahaziko kokoan erdixakin eta osten utziko. Gero ingo itxugu bolatxuak, bolatxo bakoitzan erdixan jarriko ur bat, kokoakin bildu eta zerbitzatu. Da horrek izango die, gure trufak. Beraz hasiko gara, esne gaia berotzen, eta txokolate txuria, azukre pila bat bai daukana, Bai. Hori izatetzen. Ez genuen irakurri bero saia, Patri. Behiratin ditu. Batzutan, hobeto holan ez jakintasunean bizi, ez da? Baina, Patri, betikoa da, bizio gutxi dauzkau, ero batzuk asko, baina, bueno... Batzuk asko, Baina, bueno, neurria da, hau argi dagoena gaurrin ditu, beste bomba hau ere, ia kilo bat azukre sartu dizke diona horri, hau, egun berezietan, urtean, hori, 2 pusketa jateko, eta listo, ez da, honek astuna asko betetzen du, hau, imaginatu esate, eskontza bat, ero olako otordu bat ez dakin nun, 6-8 plater jan dituzula, eta baina lehen, eskontzatan olako postreak ematen ziren. Hau, olako iruki bat, eta izoskiakin aldamenean. Baina lehen, eskontzan kultura eta izaten zan, asko jan. Belarritatik atera arte janaria, holan zin. Eta espaztu duen gainera holan ematen da, zelan da?
Ez da baina inbeste jani, baina gozez geratu ziren, ez baina? Baina, bai, beti, bada zerbait eraman behar da, azpizuna ero txakurran dako, dana daukate, etxean txakurrak, hori bitxia da, eskontza egunetan, dana daukate, eta txakurran dako gordeko diazu, eta bai, hor poltza baten, ez aluminion bilduta hola pixka. Txakurrak finak. Baina, ez altzazu zuentzako dela, eta hori ez da inungo arazorik. Gaina, janari hori ordainduta dago, eta bezeroak aukera dauka gaur egun. Jatxatxo askotan, eskintzen dizute, eta perrean jarrita, eramateko gaina komentatzen da. Gure taldekide bateko bai egiten dau. Belu dauka txakurra. Bai, eta abentzako dala esaten du, ez? Beluntzako, eta gero? Bueno. Sin más, egia da, esan du, lehen zazio batean lepo jaten zala, eta gehiegi aukeran. Hau niretzako astu nahi dutziko zitzaidan. Hau izango zen, arratzalde baten, kafetxo batekin lagun, baina ez janari baten ostean jateko postreoa. Hemen da bakitzu noiz, odola donatzera joan zarenean. Bai, eman da gero odola. Hau geratzen zarenean, betxo, holako bat hartu eta berreiz. Ni odola ematen dut, eta ez dut zen ditu hori jentea esaten, nik eman da gero oten naiz, baldauta. Ez? Nik ez dut nabaitu lan, eta... Egia da, hor gero kontu esaten dizute, ez? Oin laseion, atxeden ez hartu pixurik, eskuan, ez da izan. Baina, oin arte ez dut lan neke handirik egia da, baita nik odola eman da gero beti, iuntzean ematen duela, eta etxera joan, afaldu, eta gauza gutxi egiten duzula, oera laizter, ez? Baina, izango zen, gero agian ez da frogatu kirola ite, esaten dizute, ez egin kirolik. Azkenien, 400 mililitro ataratzen dizkizute odolanak, eta badira batzuk, boltzaka ikusten dozan zenbat eta dizuten, da esaten, horri sartzen diotan ineria gixafua. Bale, zigor, hemen txaukat, txokolate txuria, ondo satitxu dut, eta, ez negaina, berua. Hau, urtu gau, eta hola xebe, osten baditxugu, gure trufak, engeik gero, osten utzi, eta holako bolatxuak egin. Baina gukingo duguna da, koko birrindu honen erdia bebai gehitu, eta gero barkillo gaieta honek eskatzule zuri gustaten. Bai. Darak birrinduko itxugu eta barrura botako itxugu. Horrek ere barrura joan behar? Orduan aukiko da, txokolate txuri eta gaieta puntutxo hori. Bale. Nik uste nuen, egia da, trufak etxean egiten dituzuenean, hemen egin genuen behin egun batean, ez? Trufak hartu oinarria ganaxe batein, txokolatea esne gainarekin, gurin pixka bat, patxarra nahi izan ezkero botatzen diozue, eta gero hori utzi ostutzen, eta gaineko geruza normalean izaten da, ero kakao hautza, ero azukre hautza, bauke ginen ezberdinak, honek Kellogg's ero erako horrek, ez daizu horrek malutatxoak ero, horrek birrindu hortik. Gero menda fresko hartu den du, menda freskoa txiki-txikiei, hortik pasatu du beste bola batzuk. Orduan genituen, 4-5 ezberdinak, eta oinarri berdina hartuta, hau da, txokolate eta esnegain geruza hori berdina hartuta, era bat aldatzen ziren batatik bestera, eta hor mendarekin, freskoa ziela, gero kakaoarekin, bere mikatz puntuarekin, azukre hautza zeukatena gozoagoak zirela, besteak kurruskari puntuarekin, da. Honek berez trufak baino, baduz bonboi batzuk, bakitzu honek gabonetan pakete dorauekin edo izanak. Bai. Horre tipikoak izaten dinak gonbidatu egin emateko eta. Marka horreitakoa da, baina bat txurixa. Rafaelo bonboiak. Eta hau da hori... Eta hau da nire bertxioa. Bale, eta horre zerbait horrek kurruskari ero dara mate gero barruan. Bai, hori. Horre txuria dia? Txuria dia, Baito. Eta horrek urra eramaten da, horrek, kanpotik. Eta testura kurruskaria gaietak emango zara. Bai, baina gero hori, berei zerbait botako diote, ze berez hori esetu ingo da. Nik euren errezetia ez dakit. Baina hemen ez, honek ja horrek ezetasun hartuko duen txokolatearekin eta esne gainarekin, eta hori bat ingo zaigu hemen, ez? Bai, hori da, ontxerak utziko zuzuan geratzen da. Ni oin errezeta bilatu nahian nabil, hor, Añanako Gatzaraneko San Juan de Acre erre monasteriko monjek, omen daukate errezeta sekretu bat, kukonez, erderaz, eta, albiste bat irakurri nuen, errezeta horren inguruan, gaina, oso berezia da, intxaurrak eta erabiltzen dituzte hortarako, eta intxaurre horiek beratzen da jarri behar dira, 15 egunez, gero tokilun batean jarri behar dira, eta, niko, txorieneako zaila izango zen, baina, beti, ez, piztu zitzaidan hori gogua, eta ez dut
inun aurkitu. Erreportai hortan irakurri nuen, eta ez dut, gero interneten sartu naiz, erotuta eta ez da izan, ea rezeta horren zerbait nonbait aurkitzen nuen, eta ez dut zer aurkitu. Ez ebez? Ez, kukoiak, Bueno, zuek kukonez, erderaz, kukonez, zuek entzun baduzue, horre inguru horietako bazadete, Arabako inguru horretan. Bidali mail bat. Txorien abildua eitb.eus, eta esan guzue, bai, bitu, rezeta nire etxean egiten zen, gure ama, gure aitonak egiten zuen, eta ez guzuen nola egiten zen, osagaiak eta bidali, eta gu, saiatuko gara hemen zuentzako egiten. Hori da, hemen txe. Zerra, lehenunean esaten zuen, haragi bolak egiten zen duzen moduan, badaude batzuk egiten dituzten lalako haragi bolak! Haundixak, hola, txikitsuak. Baina zapalak izango dela? Ez. Barruan beste garria. Usten bastazu hitz egiten. Bale, barkatu. Hemen txe, hau, oztu egin ezke. Hau oztu egin jot, atara otolan apurtxo bat zigor, hemen txe, urtxo bat jarrikotzat. Bola? Txiki. Eta? Listo? Ontsaldo zoia berbain. Azartu, baina ez otar nasai gatuko. Barkatu. Venga, atara platertxo bat. Venga, zigor. Platertxo bat atara. Eta, listo. Zuberra zigor. Serietasun pixka, mesede, biteldi. A ver, bat ilunagoa, behitu, hemen, urdin. Bai, ez da. Bueno, bai, gero honekin arriskua dau, haundixak iteko zuk esan dozuna. Pasatzeko apurtxo bat, baina da, urra nahi nagoelako jarri. Eta urra txigortu daukazu, ez kasu hortan, ez da gordina, ez ur txigortu bat. Hori da. Orduan, hola datarako ziren. Eta hone die, saltzen dituztenak, saltza dituztenak, azkenen industrialak dira eta beste puntu bat badaukie. Bai, haueko betu indituzu, ez, alegia? Pentsau nahi dut. Baten batek esango dau ez. Betu, holan atarako, bat zuretako eta bat niretako. Hemen txe, gure, txokolate txuri eta koko bonboiak. Eta hemen baiko menik gana sartzea, ze karo, urra barruan daukau. Eta erdia. Hemen kasapatut. Niko bai. Nik ez, hemen, hau da, suerte, betxo, eren bat dutzio, eta hemen gatu da urra. Hau da, pena, da, nasartu da. Ona, Ona. Bitxarek harriko igual, harina hua, ez, bestela. Aste honetako... Potente hasi dugu hastia. Azukre kupoa nik uste du, egin gegula. Ia maiatze guztiko azukre kupoa bete du honek, Gaunok. Hau esan da, gurtza besterik ezaigu falta. Beti bezala eskerrik asko horregote erren. Eta bihar aste artea, kontatu gurekin, hemen izango garata. Agur. Agur.